Alberto, futbolaria. Bazen behin, Alberto izeneko mutil bat, futbola gustoko zuena. Egun batean, Errealeko entrenatzailea jolasten ikusi zuen eta Alberto fitxatu zuten. Alberto Errealarekin partida jolasten zituen. Errealak azkena zijoan, baina Albertorekin mailak igotzen zituen. Albertok penalti guztiak sartzen zituen. Osasuna lehenengo zijoan, eta Erreala bigarrena. Errealak partidua irabazten bazuen, liga irabaztiko zuen. Erreala eta Osasuna penaltietara iritsi ziren. Albertok penaltia sartzen bazuen lehenengoa geratuko ziren, eta ez bazuen sartzen bigarrena geldituko ziren. Albertok penaltia ez zuen sartu. Erreala bigarren postuan geratu zen. Amaia. Egileak Iban, Ruben eta Naia, argazkilaria Itziar Olaskoaga.